lehendik indazeuen kanta batzu bildu genituen. Bigarrengon bai ingenitula propio diskoei behirako kantak, baina bitarte hortan aldi beren kontzertuk ematen eginala. Eta hirugarrengo prestatzeko geldialdi bat indegu, espreski, urte bete honga geldik, kantu hobe pixkat ontzen, eta nik uste gehien pentsatutako disko izan dela, eta bueno, pixkat konkretuo edo ez da nola esango nuken. Letra aldetik eta bire berrinetik segideo pixkat, letra zirikatzaileek eta hausnarketako bidea eman nahiko luketenak, baina soinu aldetik kanta motzago dira, aurreko tamaino, pixkat kontundentio da diskoa, nik uste. Nik uste hasieratik hartu gendun izaera hori bazala zirikatzailea, umore provokatzailea, ez dakit pixka bat gai seriotan zauritan behatza sartu, baino umoreakin ez. Uste badala hori gure letren eta zuzenekotako bereizgarri bat esan leikena. Eta hirugarren disko hori pixka bat bide hortatik dijo, ez da? Letrak gai sozialak, gai politikok, askori igual heltzea beldurra emango lioken gaiak tratatzeko, baina betire umore pixkatekin landuta errex sartzen dienak. Importante dela gure kasu mintzete fetxa bat jartzea, grabaketa sartzen geha alako fetxetan, zeti bestela naturalezaz geha alperrak. Zuk ez bazu fetxa bat azten. Abuztuen 17 grabaketan sartzen geha estudion, ez da ginen. Azte malima geha, abestik dauzkeunen hasiko geha fetxak behi da, en la puta vida ez diukan abestik. Orduan jartzen malima, alako honetan estudioa sartzen geha grabatzen, ostra, hain barra zerek. Ez? Gure funtzionamentu gehiago dela hortio. Gero neurri baten baita, aurreko diskuan aurkezpen bira, neko kainero izan zen. Kontzertu asko mangen dituen, eta pixkanaka guke gure buruan zematen genuen nekatzen, ez luzegi ez egun jo, baina geldialdi bat bergen nola, eta geldialdi hortan, esan duna, o disko bat ite deu, o bi bala gehiatu itea. Eta nik uste pixkat gure dinamika hortan jarraitu ala izateko ere helduleko ona izan dela disko berria planteatzia. Eta kantak itian berriz, hori bai jundala bi balan neurri handi baten aldatzen. Aurren berrien egin esan, doinuk sortziena pixkat nire ardura gehiago izan zen, gero sartu zen pitxu baita bi balan hasiertan behatzeon, eta talde itxura hartzen jungean bezala, kantake talden sortzen gehiago jundia. Zorionak pitxu. Eskerrik asko. Ginen ikusten Goierri non baitetzen, goierrin kabitzen da niueia. Azkenen, igual guk pasiera baten pentsatzen genuen baino prozesu luzexoa junda. Alde batetik, igual aurreko diskon referentzia hartuta guke estudion gehiago landu deu grabatzen nahi ginena, hau da, ez gutxi gero edizioan jarringo ditu zuzenketak ez, igual grabaketare instrumentuka ez dakit, serio edo hartu deu, gehiago landu deu, eta horrego eragindu azkenen, bai grabaketa bea, eta bai nasketa prozesue behar uste baino gehiago luzatzea. Bukaeran, nekatuta bukatzen zuz, azkenen eunek eta eunek die beti iguala hitzen, alde batetik politxe da, zoaz kantak forma nola hartzen nahi dien ikusten, baina bestetik baina azkeneko nasketak entzuten nahi zaren, neke sensazioak ez baino aldi beren da diskon bukaera. Orduan, luze junda, baina baitare gehiago guk lehengoa baino gehiago landu deulako. Salmentare parte bada, orgastu batzu dara eta bulte eman bertzaio, baina gehiago, nik uste gure kasue gehiago dela, kontzertuta juteko beste zerbait berrikin. Beti junbe, beti abesti igualakin, edo letra igualakin, edo humore igualakin. Urte osoa pasako da, kontzertuik eman gabe, eta kanta sortzeko prozesu hori eta grabatu eta hori dena politxe da, baina gero azkenen hori dena itezu diskoa zuzenen defenditzeko helburu horrekin ez, eta egia esan, zuzeneko prestatzen, da goju, iristean eune. Diskoa eta zabalpenan alde ingo dugu batez ere, plataforma digitaletan da debalde deskargatzeko jarrita, eta hoxe gogokin batez jende horren lana eakusteko, eta bueno, etortzen danan beroa jasotzeko, eta hoxe azkenen hoxe da gure temperatura iko benez, lana ona izan bada uste,
Gero zuzenekotan antzemango deula jendean erantzune. Bueno, temperatura neurtzeko ere ona izate kanta berri horiek diskoako bai oso konbentzituta gaude funtzionatzeuela, baina gero zuzeneko ne funtzionatu behar du. Baude kanta batzuk diskon oso ondo sartu izan zaizkigunak eta gero zuzeneko beti dudak sortu izan dizkigunak eta alderantziz. Orduan, oin gure, bueno, ikustegoaz. Nahi, kasun, taldek zeman diten, Ibalak, inet notatzen dut, iginetela ikasi asko. Ez? Solture hartu, lehenago igual, estudio batea juteko, kontzertu batea juteko, beti nerviok diela, ez, atakatugo, edo alde hortatik soltura asko, ez, bestela asaitasun batekin, bai kontzertu batea, bai estudio batea, bai elkarrizketa batea, eta gero baita musikalki abestiko sortzeko garaiena ikasi asko, bai. Nere lekua bilatzen, laun ditela, bertsotan askotan izan deu, musika taldetan jardun izan naiz, eta hasiera baten bildurrez edo hartzen nun, bilen arteko nasketatik ze ateak ote zan, eta definituko ote genuen, benetan zer izango ote zan, da nik uste hortan lagundu igula, eta aldi beren, bertsotan bestela tratatu ezingo genituzken gaiak, edo tratatuko ez genituzken bezalako ikuspuntu batetik tratatzeko aukera eman digu, eta musikari bezala berriz, beste taldetan ikustet, estuo hartu izan ditutela gauzak, interpretatiboki lan gehiago eskatu izan dira irutu zaitelako, eta Bibalakin aldrebezkoa pasaren, ikustet, erreskeri puntutik hasi eta pixkanaka, benetan gure musikan sinistea aliatu gehala. Hasierantzan pixkat, euskarri bazan musika bertso kiteko, eta baina kantuk eta kantu horietan sinistea aliatu gehala. Bibalan proiektu honek ite izan zen, berriz sortzeko gogoa eukitzea, berriz ilusiotxo hori piztea, eta eman, musika mundu pixkat barrutik ezautzeko aukera, nik uste aldaketa ondina eta positiboa izan dela, talden funtzionatzen ikastea. Azkenen talde lana da, baina bakutzek bere rola dauzke, kakait ema deu dano egiten deu, eta asmatzen deune, dano asmatzen deu. Hori, ez da, irakaspen potentea da, zentzu baten. Netzako pertsonalki, esperientzi musikal, intensona, eta gero bai, aurreneko 3 urte kasi izan die, hasi ginen, kanta batzuk sortu, gero disko bat grabatu, handi bigarren etorri izan, haren bira nahiko luze bat, eta lehenko urten azaron nue bukatu zen, eta orduan txedez, nolabait esatean, gero eginen, da urten zeite dut, da bai, nik uste, izan zezakela momentuare garrisku bat, bainakik esatezun alen ez, hastea kanta berri egiten, disko batei, helburu batei behida jartzea, hau hemen, igual, bere garaien bapaten sortu zen bezala, ointxe hemen desegingoa, eta nik uste, urte haure, estenatokitatik kanpo, baina importante izan dela, azkenen hartu deulako urte bat izan delako urte oso bat, helburu batei behi da, tarten kontzertuik egon gabe, eta aurreko konbibentzi igual gehiek egon gabe, baina bai asmatu deula urte hoi talde modun aurrea ondo ematen.